Bazen behin, Ahotsu izeneko hau erraldoi bat. Lasarten bizi zen, herritar guztiak maite zuten eta euskara zabaltzea eta ez desagertzea zen bere helburua. Ahotsu Lasartera iritsi baino lehen, ez zuten ia euskaraz mintzatzen. Egun batean, Ahotsuk herritar guztiak bildu zituen herriko enparantzan. Egunon herritarrak, esan zuen Ahotsu. Jai egunak iristear daude, eta euskararekin zerikusia duten hainbat jarduera prestatzea bururatu zait. Prest zaudete niri laguntzeko? Noski, erantzun zuen herriak. Larunbatetan ekintzak prestatzen hasi ziren, txikientzat zein nagusientzat. Ekintza hauek euskararekin lotura zuten, baita Euskal Herriarekin ere. Hala nola, euskal dantzak, herri kirolak eta bar. Jarduera hauek guztiak prestatzen ari zirela, Ahotsuk Begitzu izeneko begi erraldoi batekin topatu zen. Herrialde osoak bazekien oso gaiztoa zela. Begitzoren helburua Ahotsuren planak ondatzea zen, ez baitzuen euskara zabaltzea nahi. Beraz, Ahotsu baitzea erabaki zuen. Horretarako, kolpe bat eman eta kaiola batean sartu zuen. Egunak pasa eta Ahotsu ez zen agertzen. Herria oso kezkatuta zegoen. Hala ere, ekintzak prestatzen eta euskara zabaltzen jarraitu zuten. Ondorioz, Begitzo hausnartzen hasi zen eta gauza batetaz jabetu zen. Naiz eta Ahotsu desagertarazi, herriarentzako euskara oso garrantzitsua zen. Hortaz, Ahotsu askatzea erabaki zuen, eta azkenean Ahotsuren baiketa bere alde onak izan zituen. Honek adierazi baitzuen herrialdea ez zuela inoren aginduak behar euskara ez desagertzeko, eta beraz Ahotsu bere helburua lortu zuen.